Eliza guztia. Lehenbizi elizak egin zian eta gero... Lehen urtean elkartu ginen pagoarteko batzuk, berriz ere pagoarte martxan jarri dugu. Pagoarte da Oiartzunen dagoen arte eta kultura, euskal kulturaren elkarte bat. Urte desentetan egon zen martxan, oso gauza berri aurrera zale eta esperimentalak egiten zian, ergoiengo industrialdean. Eta urte batzutan geldirik egon da. Eta horren berriz martxan jartzea urratu zaigu, ikusten dugulako badagola gai bat, bat eskulturarena, dela gai bat ez dena asko erabiltzen, esango nuke, erakusketak egiten dira, baina eskultura beti zaila da jendearentzat. Lehen urtean hasi ginen proiektu bat egiten, oso proiektu ambiziosoa zen eta ez genuen dirurik lortu hori egiteko. Eta orduan aurten ja jarri ginen pixkat beste formato txikiago batean egitea. Txikiagoa, berez eskultura da gaia, berdin, zubi hori egiten dugu erretaula txiki batekin, erretaula batera goaz, hemengo kaperan, San Juan kaperan. Erretaula txiki bada, baina kalitatea handikoa da, ikuso nagusia baino gehiago, Jeronimo Larrea da egilea. Eta hor rebindikatzen dugu pixka bat, erretaula horien atzian eskultoreak daudela. Osea, artista, egileak eta pertsona batzu daude, hori da asmoa. Oiartzunek ez dauka erakusteko leku oso egokirik, hori da falta zaiguna. Orduan erakusketa handi bat egiteko ez dago lekurik. Eta orduan indeguna da, ora txiki bat jarri hemen kaperan, San Juan kaperan, erretaulu txiki hori dagoen lekuan, eta gero obra handia Arizmendieneako lorategian. Orduan bi espazio dira, oso ondo, azkenean erakusketa 17 eskultura erakutsiko dira, eta tratamentu ezberdinak, bat da, esan nuke paso txikikoa, hor gela bada eta ez da oso handia. Eta beste da, distantziakin eskulturak ikusteko beste erabatea, altura handia dute eta... Katalogo txiki bat editatu dugu, triptiko bat da, han daude eskultura guztiak, testotxo batekin eta egilearen izenakin da hori, noski. Eta gero inauguraketan eta itxialdia gertatzen denean ere eskultura guztiak banan-banan, egilea han balin badago, egilearen laguntzarekin azalpen motz bat emango dugu. Azaroan bian iztiko da, eta larun batean egingo da inauguraketa ekitaldia, errepikatuko da itxialdian igande bada, azaroak 2, atxaldeko 6etan. Eta berdina egingo da irakurketa bat erretaularena, eskultura hori joko da biolontxelista batekin, eta erakusketako eskulturak banan-bana azalpen bat emango zaie. Egia esan, eskulturan badago mundu bat emakumeena, ez dagoena bat ere promozionatua. Badaude, Euskal Herrian eskultura, lehen urteko proiekturako, genituen Uxue Lasa eta Cristian Girot oso importantea dira, baina egia esan gutxi dira, emakume gutxi. Guk estatu duguna da, erakusketa honetan gutxina erdi eta erdi izatea, emakumea, emakumea ere, artista asko da daude, eta ez dakit, badakigu zergatik, pixka bat gutxigo promozionatua daude. Orduan herrian, goiko erakusketan, txikian, dauden eskultura erdi eta erdi dira, eta denak dira Oiartzungoak. Oiartzun edo ingurukoak, izan diteke Donostin jaioa, baina Oiartzunen bizi dana, eta hola, Joan Aizpitarten kasua, edo Pablo Zuriarrain adibidez, Oiartzuarra da, oso eskultore ezaguna, eta gero Ainara, Idoia Beratarbide, eta hori denak herrikoak dira, eta pixka bat goiko erakusketa txikian esango nuke Oiartzungo erakusketa bat dela.